Zaporeak proiektua 2011 urtean hasi ginen horretan lanketa horrekin, eta herri honetan sukaldaritzak eta gastronomiak duten indarraz baliatuta, elkartasun proiektuak eginez, elikadura beharra duten pertsonak laguntzeko helburuarekin. An Etiopian hasi ginen, Bukron, Angelo Laran aita zuri hernaniarrarekin batera, eta bertan asmoa zen ostalaritza eta gastronomia eskola bat sortzea. Eta lanketa horrekin urte asko izan dira eta borroka asko izan da, eta gaur da eguna bidaltzekotan gaudela material guztia eskola montatzeko, zazpi urteren ondoren. Eta horretaz gain, 2015ko amaiera 2016ko urte hasieran, errefuxiatuen gaia pilpilian zegoenean, erabaki genuen errefuxiatua laguntzeko proiektu bat martxan jartzea, eta horretan behar dugu azkeneko 3 urte hauetan. Arazoak azkenean 3 urte hauetan batez ere errefuxiatuen egoerarekin etorri da. Azkenan aldaketa asko izan ditu egoera horrek, eta aldaketa hori eragin zuzena izan dute gure proiektuan, eta hori aurre egitea askotan kostosoa izan da, baina lortu dugu lanean jarraitzea eta laguntzen jarraitzea. Realitatea are gordinagoa da, azkenan komunikabideetan gaia pilpilean zegoenan, azkenan jende askok laguntzen du eta jende askok jotzen du gu bezalako proiektuetara laguntzeko asmoarekin, baina komunikabideetan itzaltzen denean gaia, zoritxarrez jendearen ez interesa, laguntzeko joera hori pasa egiten da, azkenean ez pirelako konstiente ere ez da nola bizi diren, jende askok agertzen ez denez pentsatzen du jada ez dagoela krisirik. Eta horregatik esango genuke egoera ere okerragoa dela, azkenean laguntza hori ez da iristen, errefuxiatuak Grezian jarraitzen dute geldirik, erantzunik gabe, etorkizunik gabe, momentu honetan, azkenean bertan geldiri daude ate guztiak itxita, eta ikusten ditugun egoerak oso gordina dira, ikusten dituzu errefuxiatu zelaiak, adibidez Lesboseko Amoriako 2500 pertsonentzako kapazitatea daukana, 10.000-tik gora pertsona biltzen dira bertan, eta batez ere orain negua eta gerturatzen denean ikusten dituzu egoera oso kaskarran daudela. Guk hasieratik esan dugu euskal jendarten laguntzari gabe hau ezinezkoa izango litzatekeela. Konturatu gera Euskal Herria elkartasun herri bat dela. Azkenan edozein deialdi egin dugula laguntza behar dugula bai voluntarioen aldetik, bai ekonomikoki, bai arropa edo elikagai bilketak eginez. Jendearen erantzuna beti izugarri izan da, ikusgarri izan da, eta Euskal Herriko txoko guztietatik iritsi da laguntza hori.